Ongitorri eta mila esker etortzea darren, eta baita maian erekin daudenei ere bai. Ni Txalapartar Getaletxetik nator, eta han maiaren beste muturrean Florena hoiz dugu, Iratzar Fundazioko kidea, ondoan Nora Salbotx, eta ondoan Tasi Orkizia, biak alabiak gaurko liburuen egile eta beraz gaurko protagonistak. Eta, torri gara aurkeztera ongi dakizuenez, Iparrorratza bildumako azken bi liburuak, hirugarrena eta laugarrena ere badirenak, batetik Askatu edo moztu Euskal Hezkuntzagintzaren erronka zahar eta berriak, izenekoa, mesedez, streaming bidez ari zaretenok, kendu audioa. Kendu mesedez audioa. Esaten digute, ze bestela guk entzuten dugu hemen zuen ahotsa. Bale, jarraituko dugu orduan. Esan bezala, ere ginen Askatu edo moztu Euskal Hezkuntzagintzaren erronka zahar eta berriak, Nora Salbotxek idatzi eta bestetik Jan eta Iabe, elikaduraren bidez, herria eraikitzen idatzi du Tasio Erkiziak. Eta esan bezala, iazabi arazi genuen bilduma, beste bi liburu hauekin, Euskal Matxinea da, genealogia eta egungo eztabaidak Andonio Lariagak egintzun analisia, eta bestetik Mamua Ariso, neoliberalismoa versus burujabetza egintzuzen Ahoizek eta Idoia Zengotita Bengoak egindako solasaldi edo elkarrizketa batetik ateratako liburua. Bi hauekin abiarazi genuen Iparrorratza bilduma Iratzar Fundazioarekin elkarlanean eta orain jarraipen eman diogu bi liburu hauekin eta helburua ez aldatu, ez? Eztabaidatzeko tresnak edo gaur egungo mundua interpretatzeko gakoak diren tresnak eman genituen bilduma horrekin eta horren bidez, helburu horrekin edo helburu horri egokitzen zaizkio bai liburuaren forma eta edukia eta nahi genuen egin gauza arin bat, baina aldi berean mamitsua izanen zena eta edukiz ez emanen zituna baklare batzuk esan dugun bezala. Ia zortik abiatu ginen eta oraingoan hezkuntzaz eta elikadura burujabetzaz arduratu dira, hobeki esan da. Eta badira gaur egungo gai bi potolo esanen dugu eta kezka iturri. Eta esanen dut argitaletxearen aldetik, gozamen utzi izan dela biekin lan egitea. Oso lan ona egin dutela eta berehala jarri direla bildumaren neurri eta doinuetan kantuan. Eta eskerrak eman biei eta Iratzar Fundazioari ere lankidetza honengatik, espero duguna bidea izanen dula, zorion ez edo tamalez, daudelako kezka eta iturri handiak gaur egun ere, eta eztabaidarako gaiak eta badaude beraz, segiko dugu bide hori elikatzen. Orduan orain ongi iruditzen bazaizu, Floren? Ni ere laburre ariko naiz, batez ere azpimarratzeko oso pozik gaudela Iratzar Fundazioan egiten ari garen txalapartakin eta lusosko egileekin egiten ari garen lan honekin eta honakoan aurkezten ditugun bi liburu hauekin. Iratzar Fundazioa sorturen, Ezker Abertzalearen fundazioa da, tresna bat sortua pentsamenduaren esparruan, borroka ideologikoan eta trebakuntzaren esparruan ekarpen bat egiteko, hori da gure zeregina, hori da gure lana, hori da egiten duguna edo egiten saiatzen garena, eta ikuspegi horretatik sinatu genuen nolako akordio bat txalaparta argitaletxearekin, oso pozik daude akordio horrekin, dena esatearren, eta akordio horren helburua zen bilduma bat argitaratzea, liburu argi eta simple eta sakonak, eta beraz edukiz betetakoak,
Nolabait, batetik ideien borrokan aritzeko, trebakuntza politikorako tresnak izateko, eta paradoxikoa bada ere, hor badago ideia bat, Norena eta Margaret Thatcherren azena, berak esaten zuen neoliberalismoaren inguruan, ekonomia zela bidea, baina helburua zela buruak eta bihotzetara iristea. Ba, paradoxikoa da, beste afera askotan ez dugu Margaret Thatcher kopiatzeko inolako asmorik, baina guk ere bihotza eta buruetara iritsi nahi dugu, bilduma honen bidez, horregatik aukeratu dugu formatu hau, eta uste dugu bi liburu hauekin helburu hori betetzen dela. Bi gai potenteak dira, eta bietan iruditzen zaigu egin dugula egilek egin dutela ekarpen handi bat, hain zuzen ere buru eta bihotzetara iristeko modukoa. Eta iruditzen zaigu ideien borrokan eta beste Euskal Herria eta beste mundu hobe bat eraikitzeko bidean, ekarpen hauek oso emankorrak izanen direla. Eta gehiago luzatu gabe egileen txanda dela iruditzen zaigu. Bueno, liburua hiru puskatan edo zatitu banatua elude. Lehenbizikoa da nondik heldu gara, iruditzen zitzaidan bueno, osnarketa bat indar baldin badenuen, puri-purian dagoen gai horri buruz, baina ez dakit duela 30-40 edo akaso duela 100 urte puri-purian dagoen gai bada, ez, eta gutxiegi idatzi da ensaio gizara edo ekarri da ensaiora ez da ekarri orain artean gudakigula. Eta bueno, bazela kokapenerako lehenbiziko pausua behar zuela izan, bueno, nondik heldu garen hori azaltzea, ez. Beraz hor, ba, eldude goiti behiti, ni biztan da enez historia dalaria, baizik eta pedagogiaren ere mutik eldu naiz. Beraz, bueno, hori, hezkuntza sistema hauek ez ulertuko baldin badugu eta erroetara joanen baldin bagara, gaur egun ez eta bai datzen dugunean, erroetara joko baldin badugu, eta elementu guztiak mahaigaineratuko baldin baditugu, garrantzitsua zela jakitea nola sortzen diren hezkuntza sistema hauek berak eta hori ulertzea. Nola sortzen diren eta horri zer erantzun ematen zaion ondar mendean baixoriken Euskal Herrian. Ze Euskal Herria nazio bat eraikitzeko bide desberdinak ibili dira eta horietako bat hezkuntza izan da, horregatik Euskal Hezkuntza Agentzia zero ari naiz, uste dudalako prozesu bat dela, oraindik akitu gabe dagoena, bukatu gabe dagoena, baina baduela historia bat, baduela behintzat mende bateko historia bat, ez bada gehiago ere bai, ez? Eta hori pixka bat azaltzen da gutxi gora bera. Gero non gauden, eta oraintxe Florinek aipatu du Margaret Thatcherren, ez, bihotza eta buruetara joan nahi izate hori, eta hain zuzen ere hori da gaurko eztabaidan gutxiegi agertzen den elementuetako bat, ez? Neoliberalismoa momentun batean erabaki zuen ekonomiaz gaindik gure bihotza eta buruetara joateko nahikeri bet, eta nahikeri horrek suposatu dituen ondorio guztiak ez dira normalki, bueno, eztabaida publikoan agertzen, ez, gure kezken artean ez oida ageri hori, eta gutxi gora bera azaldu nahi izan dut, nola badagoen desenbarko bat nahi baldin bada, hezkuntzan, ba, hain zuzen ere, garai horiez geroztik, ez, Reagan administrazioz geroztik, Thatcherrez geroztik, hezkuntzan. Eta horrek ze suposatzen ari dugun gaur egun ere bai, erabat normalizatu, naturalizatu ditugun hainbat prozesu eta dinamika badera hezkuntzaren baitan, hortik datozen, bai, pentsamendu, eta nahikeri horretatik datozen. Eta azkenekoz, bueno, bale, ba, hau baldin bada panorama, bueno, panorama horretan ere, eraso horretaz gainik, aipatu nahi izan ditut, edo jorratu nahi izan ditut, ere, patriarkatua ere nolatan ezarrita dagoen gure hezkuntza sistematan sorreratik ere bai, eta horrek ere ondorio batzu dauzkala, ez, horregatik hitz egiten dut, gorputz neutro ez, balizko gorputz neutro batzu saldu dizkigu, edo lortu nahi ditu edo neutralizatzen ditu hezkuntza patriarkal horrek eta bertze afera osasun gaitz batzuk ere gertatzen dira patriarkatuaren begirada edo ezartze horren ondorioz edo bueno, horren ondorioz. Eta bueno, gero azkeneko bueno, bada bertze kapitulu 8 bat horrei denari gehitzen baldin badiogu, ba pandemia kontestu batean kapitalismo digitalak egin duen desenbarkoa berriz ere lehenagotik ere bazeturrena, baina bueno, sindemia kontestu honetan eta ba, pandemia konkretu honetan hezkuntzan gertatu den horrekin, ba, bueno, horrek ere nola oraindik eta gehiago sakontzen duen dinamika privatizatzaile eta patriarkal horretan. Eta bukatzeko, bueno, ba, hau baldin bada panorama, gurera ekarri beharko dugu hezkuntza, eta horretarako bueno, ba, daude burutazio batzuk,
ez bide horri bat markatuko dutena, gori denon artean egin beharko dugu biztan dena herri honetan, komunitateko kide guztion artean, eragileak eta berreta bat, baina, bueno, bai, bide hori horri laguntzeko edo argigarri izan daitezkeen idei batzuk edo planteatzen ditut, ez? Gentrifikatzen ari diguten hezkuntza hau, orain, Euskal Herria ari naiz, dena politizatzeko behar larri bat badu, herri urgentzia bat da nire ustez, politizatzea hezkuntzaren baitan gertatzen diren gauza guztiak, hezkuntza eskola bizitza zer sustengatzen duen gaur egun edo zergaitik gertatzen diren gauza oro politizatu gure espazioak, hezkuntzarako gure espazioak, izan hezkuntza formalekoak zen ez formalekoak eta politizatu dena gure gorputzetaraino. Eta hori, eta bueno, bukatzen dut erramez, euskal hezkuntza sistema ezbait izanen baldin bada, ura publikoa eta burujabea izanen dela, ala ez dela izanen, eta hor, bueno, ba, enaiz gehiegi horretan ez dut hainbertzerako sakondu, asko hitz egiten delako ba, publikotasunaren kontzeptuaz eta gaur egungo eztabaidan, baina bueno, bai behintzat nire iritzia nire bakarrik ez dena listan dena, nik hau bakarrik ez dut sortu, badago ekarpen historiko bat herri honetan, eta bueno, ez bakarrik hezkuntzatik, baizik eta feminismotik eta bertzearen batzuetatik, eta bueno, hori gutxi gora bera nire. Bai? Egunon eta eskerrik asko, nokero emateagatik, eta nenita bat eskerrik asko bereziki Itziarri, lan honetan jarri duen kariño guztiagatik, eta Garaziri. Onza egaz izan da berdek lan egitea, hasi edan lan askoz zabalagoa zen, eta esan zidaten ean, ba, laburtu behar nuela, gauzak askotan laburtzea, ba, ez da egresi izaten, eta Garazik asko lagundu dit, laburpen horretan. Hori izan ondoren, bueno, nire lantxu hau, unen izenburua esanguratsua da, lagur biltzen du, jan eta jabe, iz joko bada, baina lagur biltzen du pixka bat esan nahi dudan. Jan gozatuz, eta horretarako, janarekin gozatzeko, ba, dudere gabe, buru jabe izanaz. Gure buru jabetza landuz. Buru jabetza individuala eta buru jabetza kolektiboa. Badago izahera bat, askotan erabili du ETB-en Arginianok, esaten du, lagun biltzen du, esanaz, ongi jatea ez da bakarrik, ez da soilik, kalitatezko jakiak erabiltzea, baizik eta baserritaren ongizatea eta naturaren jasangarritasuna bermatzea. Eta labur biltzen da, nolabait, duen janariak gure bizitzan daukan garrantzi hori. Batetik, janarian gaur egun zaporelik gabeko janaria jaten dugu, gure egun erogotasunean, eta dagoen zirkuitu hori, horren bidez, multinazionalekiko morontza eta dependentzian bizi gera. Eta beraz, ezi hori apurtu behar dugu, eta lortu behar dugu buru jabe izatea, eta hortarok ezin bestean, hasi behar gara, ingurukua jaten, garaian garaikua jaten, zirkuitu laburaren bidez, janariak gure ganatzen, eta esan hori da janaria o elikadunak elikadura lorrean prozesu guztian dimensio politikoko erabakeak hartzen ditugula. Eta egia da, ez da berdin erosketak egiterakoan, ez da berdin multinazional batera joan edo auzo bateko denda batera joan. Ja, autu badago, autu ekonomikoa, otxurari dagokionez, eta gizarte ereduari dagokionez, autu badago. Baina, areago ere bai, ez da berdin
frankizia, auzoko frankizia baten erosi, denda txiki izan agen frankizia bat bali bada, edo baserritarekin harremanetan dauden denda txiki batean erostea. Eta zer esanik ez, guk txikitasun horretan nahi dugu auzo bakoitzean sortzea honelako proiektu txikiak bertatik bertara janaria eskaintzen dutenak. Eta hain zuzen ere, momentu honetan, egoera, nire deskubritu dut, benetan penagarria dugula, elekadura logian dagoen, kapitalismoaren kontrasanak modu gailurrean nabaritzen diren esparru bada. Eta okerrena da, askotan ba normaltzat jotzen dugula. Eta hori oso lagia da, gizarteak normaltzat jotzea. Egunero jaten dugunak 4.000 eta 5.000 kilometro egiten dituten janaria izanik. Eta hori nola baita onartzea. Edo normaltzat jotea Euskal Herrian bertan jaten dugunatik eguneko asko jotea, eguneko 10 izanetekela bertan produzitua Euskal Herrian barnea. Edo onartzea eta normaltzat jotzea Espainiako estatuan. Eguneko 70 jaten dugunatik, dutenetik, eguneko 70 kanpotik datorrela, horrek esan nahi du, hemendik beste guztia kanpora duala, orduan, multinazionalen inguruan sortu den trama guzti hori, benetan kontrasanez beteri dago eta gure mogontza dakar alor askotan. Dena den, nire ekarpena, azpimarratu behar dut, izan dela, batez ere praktikatik abiatuta, nire ekarri nahi dut, edo idatzi dut, nolabait, nire esperientziatik abiaturik. Gero, hausnarketak egin ditut, baina esperientziatik. Eta beraz, lehen esperientzi izan zen, Siberoko gaznategi batei lagundu genien, Euskal Herrian banatzeko gazta hori edo zabaldu zelin, ondoren bultzatu genuen, sortu genuen, errigora izango zen proiektua, Nafarroko erdigunea eta erribera beste Euskal Herri guztiakin lotzeko, eta euskera, lurraldetasuna eta elikadura lotuz. Eta ondoren proiektu txikiagoak, baina ez esangura gutxiagokoak, labore bezalako proiektuak bultzatzen ditugu. Eta labore, dago batetik oihartzunen daukago labore proiektu bat, jadanik lau urte dara mazki, bostera doa, eta 1.200 bazkide ditu, Bilbon, pizka beranduago hasiteko proiektua martxan dago, 600 bazkide ditu, gorpuzten ari diren, proiektua dira, eta hain zuzen ere, esperientzi hori dira batez ere, konsumitzaileak antolatzeko saiakera bat. Nola baita aurre egiteko multinazionalak agapatu eta desegiten duen esparru hori, gure garatu behar dugu, horren jabe nola lortu ditzazkegun zirkuito propioak jabetza hori aurrera bultzatzeko. Beraz, eta bukatzeko, esan behar dut, gu labore proiektua, batez ere esan genuen, persona batzuk esan genuen, demostratu nahi dugu, posible dela Euskal Herriko herri guztietan, honelako proiektuak modu errazian bideratzea. Eta lan erazien ginen duela bost urte, esan az, hori bitokita mentza demostratuko dugu. Eta nahi dugu erakutsi, herritar guzti hori, hau ez dela ezinezko eraldaketa bat. Ez, eraldaketa txikia izanik ere dimensio handia duen eraldaketa dela eta oso posible dela. Gure esku dagoen proiektua direla eta beraz modu erraxe. Eta aldi berean proiektu oso sakonak direla, ze askotan galdetzen naiz eta deno galdetu beharko gineke, zer da buru jabetza, edo zer da Euskal Herriaren soberania hain dependiente balimanera
gure eguneroko biak izan, funtsezko biak izan batea. Janarian independiente baldin bagera, posible da, hitz egitea soberaniari buruz, ez badugu batez ere jarrera aktibo bat hartzen. Posible, eguneroko tasun horretan aldaketak egitea posible den esparru batean. Orduan guk, uste dugu, herritagok iraulkite importante bat egin dezakegula, eta euskal estatuari buruz hitz egitea, eta horrelako botere herritarrak, edo botere gune herritarrak ez bultzatzea, ba, gure ustez, ba, akatsa handia da. Eta beraz, euskal estatuari buruz hitz egiten dugunean, zentzu askotan lan egin behar dugu. Baina baita ere, egunerokotasunak ohitura aldatuz, gizartea beste modu batera antolatzeko bidea. Eta hau da, ekarpen bat, esan nahi dugu hori oso posible dela, erraza dela, eta gainera norberaren intereserako oso interesgarria. Oso interesgarria. Praktika horren bidez, gure osasuna defenditzen dugu. Oso kezkagarria dago. Azkenengo azterketa bat Greenpeacek eginda, aztertu dituzte, ez dakit zenbat, ehundaka sagar konbentzionalak, eta konklusio izan da sagar konbentzional horietatik, gutxienez, sagar bakoitzak bost elementu kezkagarriak eta pozoigarriak dituztela. Bost elementu sagar. Horrek esan nahi du, eta zer esan ere, saragiak erabiltzen diren hormonakin, eta erabiltzen diren antibiotikoekin, osasunaren kontra arrisku bada, edozen janari jatea, eta gu uste dugu, defenditu behar dugula gure osasuna. Eta horrelako proiektuak, gure osasuna defenditzeko oso proiektu interesgarria ari gela. Eta horrekin batera, noski, bestelako ekonomia solidario bat egiten ari gela. Proiektu txiki batzuk bideratzen ari gela, bertako ekonomia sustatzen ari gela. Eta zer esanik ez, naturaren alde apustu oso importante bat egiten nari gara. Ni galdetzen dut, movimendu politiko asko jarri dute, beste Ezkerra Abertzalea jarri du helburu bezala transizio ekologikoa di lehentasuna ematea. Transizio ekologikoan erpin asko ditu noski. Eta noski borrokatu behar degula multinazionalak aldatu dezaten beraien jarrera, eta estatuak aldatu dezaten beraien jarrera. Baina multinazionalen eta estatuen esku uste malema dugu planetaren etorkizuna galduta gaude. Beraz, planetaren etorkizunaren apostu bat egiteko modu egokira da, onelako proiektuak bultzatzea. Hain zuzen ere, aditu guztiek esaten dute, hain zuzen ere, elikadura industrialean erabiltzen diren herbizidak, pestizidak eta beste ongarri kimikoek, produziz dutena isurien, gazen isurien, eguneko hogeita amaretik hogeita amabostera. Beraz, horrekin bat da, pestizidekin batera kontuen izaten mali madugu, ze ondori dituzten garraioak, eta zema kilometro egiten diren janaria galde bat edo bestera, ez dago zer esanik, ba oso egoera larri batean aurkitzen girela, baina gure esku dagoela neurri batean bederen hori buelte emateko eta iraulketa bat, edo gutxienez eraldaketa bat ere heltzen. Zena kontatu. Bueno, ikusten duzuen ez, biak ala biak abiatzen dira praktikatik, bi eta biak ibili dira bai bakoitza bere arloan lehenengo praktikan eta hortik eratorri da gero, ez? Teoria eta hemen eskaintzen diguten hau, baina beti ere praktikari begira eta ematen duten oinarri teoriko hori ere izan dadila eta planteatzen dituzten alternatibak eta bideak izan dadila, ez? Praktikan gero eragiteko eta aldaketa bat sortzeko eta oso bi oinarrizko arlo jorratu dituzte, bata elikadura esan digutasiok eta hezkuntza zer esanik ez norak, eta orduan ba, iruditzen zaigu halako oinarrizko bi gai egon behar zutela bilduman, eta orain zuen txanda nahi bauzue galdetu edo zerbait esan.
Bueno, eskerrik asko, zuen ekarpenagatik. Importantea dira ekarpen hauek, ba, gueden ontzat, ez? Azkenean gure hausnarketa, gure pentsaera, gure bizimodua osatzen jaten garelako, ez? Alakoi begira. Nire kasuan, nire hori bidea ere hori begira. Eskate, jartzen dugu eta hortan oinarritzen gara. Beno aipatu duzu Margaret Thatcher, eta bihotza eta buru aipatzen zitula, gu hain urrutera joan gabe, Juan Gorriti eskultorearekin bizkatik hasi genuen, bihotza burua eskua sentitu pentsatuekin horrekin jokatu behar duguna, ez? Eta zuek ere Juan Gorriti bezala, pues, bazarete ekintzaileak, zareten pertsonak eta pentsalariak, eta aipatu dituzuen horietan, eta horiei begira, ni bai, esan nahiko nuke, daukagun planetari dut, daukagun panorama ilun horretan, Euskal Herrian, bai ikusten ditu da, baikortasunerako zantzuak, ez? Eta zantzua baino gehiago ekimenak. Eta hain zuzen ere, publiko komunitario, ez? Dakit, ez? Hemen gaur egun martxan jartzen edian dinamika berri horiei begira, bai hezkuntza arloan, pues, errenteria daukagu, Otxandio izan genezake, Baztan Bega, Maiur, Bursa dezu, eta lanian, eta elikaduaren gaia dela ere, Hernani buru jabe, aurkeztu da oin dela ez asko, eta bertan topatzen ditugu bai batzuen bestetan instituzioak, eta gehienetan gertuko instituzioak, udal mailakoak, herrigintza, eta elikaduaren kasuan Hernanin, sektore ekonomikoak, herrikoak ere diaudenak, eta hezkuntzaren arloan, ba, oizez, badago eskola, badago familia, badago herria, badago administrazioa, publiko komunitario bide horretatik zer ikusten duzuen, zuek, jorratzen dituzen bide gai horietatik, ari dala bidea egiten, bide urratzaileak, erandatzaileak. Nik ekarri dut gaia, eta ondar kapitulo horretan aipatzen denean Euskal Hezkuntza Sistema Publikoa eta burujabea izanen da ala ez da izanen, edo bueno, bertze izenburua dauka orain, baina eta bai erratzen da, eta erraten da, bueno, nolabait ere iradokitzen da, iradoki negustu lantzen dela, zehazki. Bueno, publikoa hain ertxiki loturik, publikotasunaren ulerkera bat, hain ertxiki loturik jabetzari edo titularidadeari ba igual ez duela enkajatzen gure herrian, eta berriz gainera ez bakarrik hezkuntzatik, baizik eta bertze zaintzatik eta feminismotik eta hirigintzatik beratik eta bertzein bat eremutatik badatozela bertze karpen horiek, ez? Edo kooperativismotik edo komunitarismoaren aldarrikapen horrenak, eta bueno, bai aipatzen da gaia. Gure are gehiago gurean non estaturik gabeko herri nazio bat garen, eta beraz ba publikotasuna, ez? Publikotasun edo publikotasun horrek bermatu ez dituenean herri honen beharrak edo grinak edo aldarriak, ba bertze bide batzu bilatu dira komunitarioak, auzolanean militantziatik egindakoak. Eta bueno, bada horri guztiari biztan dena aitortza bat, eta horren beharraren aldarri bat ere bai. Nire lanean bintzat bai, agertzen da gaia bai. Lanean ardatza da hori, hain zuzen ere. Uste dugu, edo proposatzen dugun eredua, ez da instituzioi eskatzea, edo ez dakize, multinazionale eskatzea, bestelako praktika bat eraman dezate. Ez, hori da, jarri gaitezen herritarrok, martxan, antolatu gaitezen konsumitzaile gure artean, bildu ditzagun indarrak nekazariekin, eta beraz, lehenengo aliantzia izan behar da nekazari eta konsumitzaileen arteko. Eta beti konsumitzaileon, uste dugu indar handia dugula konsumitzaileok sistemaren kontra. Baina, personalki oso gutxi egin dezakegu, oso gutxi nabaritu dut gure ohitura aldaketa. Baina hori taldean, herri batean, ba, berreun persona edo bosteun personen ohitura aldaketa noski nabarituko dutela zenbait komertzio gunek. Eta eredu baten alde, goaz, eta eredu hori dudarik gabe komunitarioa da. Proiektu guzti horien oinarri da oso lana.
eta guztien implikazioa. Alegia, normalian, utzi dugu multinazionalen esku gure janaria, hain importantea dena, eta hori berreskuratu behar dugu. Arduratu behar gara janariaz, eta antolatu behar gara, hain zuzen ere, janariaren inguruaz. Hortik ere, azpitituloa ez, elikaduraren bidez herriara ekitzen pixkat saretze idearen ideia hori ez, eta gero, hau ere, bai, komentatu. Bai, liburuan jarri dugu QR bat, zeinan biltzen ditugun Euskal Herriko proiektu guztien, gure ustez guztien, ba, nelako zerrenda bat. Kontsumo taldeak eta... Hori da, banatzen ditugu alde batetik badira nekazaria, bamar bezala, konsumitzaile eta nekazarien arteko talde txikitsuak. Gero bezetik gehien garatzen duguna da, ja, bergoitamak bazkiretik goiti dituzten proiektuak, eta hor biltzen ditugu hogeita sei proiektu modu horretakoak. Tartean, ez dugu sartu adibidez Hernanikoa, oraindik ez dagoelakoz nola baita martxan, hasi dira, baina oraindik ez dago talde hori osatua. Eta QR horretan joango gara maiztasun batekin berrizen sartzen datu berriak Euskal Herrian. Beraz, Euskal Herriko mosaiko hori, hemendik 15-20 urtetan, gu nahiko genuke Euskal Herriko herri guztietan eta hauze guztietan horrelako proiektua martxan hau. Eskerrik asko. Besterik. Ba, besterik ez bada. Mila esker, berriz.